Eta bukatzen joateko, gogoratzea eta eskerrak emotea saspikatu gaztetxeko gazte asambladari, gaztetxeko asambladari, Etxarri Arranazetik zanpantzarra ekarri dituztelako, eta orain jarraian preso eta ausoko preso da izleiren aldeko brindisa egingo dutelako. Besterik barik, Eusko Gudariarekin amaituko dugu. Eusko Gudariarekin Euskadi askatzeko gerturi daukago dola bere handezen bateko. Eusko Gudariarekin Euskadi askatzeko gerturi daukago dola bere handezen bateko. Irrintzi bat entzun da peleando, vive en cada compañía.